honek erakusten du maila batean mugimendu kooperatibistak ere irakaspenak atera barko dituela, gertaera honetatik, ze argi dagoena da gauza batzuk zentzu hortan ondo ez dabiltzala, eta nik uste dut hemen agerian gelditu dira. Aldatu dira, sujeto kooperatiboa pertsona bera aldatu egin da, individualistagoa bada, individualizazio prozesuak eragin hori ekarri du, desilogizazio prozesu orokorrago baten baitan ere eman da eraldaketa hori, ez bakarrik kooperatibetan, baizik eta gizartetan, eta horrek ere azkenean ere zipristindu egiten du ere kooperatiben errealidadea. Kooperatibak askoz ere konplejoago egin dira, handiagoak dira, 100-200 langileko enpresak izatetik gaur egun hitz egiten ari gara 600 edo 1.200 edo Fagor Etxerren kasuan, momentu batzuetan inkluso 4.000 pertsonako kolektibo bat hitz egiten ari gara. Dela, eta nik uste kooperatibek egin behar duten ariketa da, erakunde konplexuago batzuetan ze mekanismoen bidez, ze berrikuntzaren bidez, lortu dezakegu zentzu hortan kooperatibismo, kontziente, exigenteago eta zentzu hortan korresponsableago bat edo nolabait ere garatu. Eta hortik, Fagor Etxetresnakek gabezi batzuk erakusten dituen bezala, distantzia handia, bazkide eta arduradunen arteko kontu hortan, badaude bestelako kooperatiba batzuetan, esperientzia oso interesanteak bide hori nolabait ere urratzen hasi direnak, bai barne demokrazia handitzeko, bai langileen zentzu hortan jabetze prozesuak kooperatibetan garatzeko. Nik uste du Fagor Etxetresnaren bai arreta deitzen du elementu hori, ze punturaino ze distantzia sortu den, langile, arduradun, eta hor badirudi olako mekanismoak edo olako elementuak agerian uzten dituela, hau da, jabe eta langile izatearen ikuspegi hortatik. Nik uste dut erronka hor dagoela, gaur egun niri esaten badidate, eredua zalantzan dago, nik esango nuke ezetz, zalantzan dagoena da, ze punturaino gaur egungo gizarte eredu honek, edo sistema kapitalista honek, gai den pertsonen ongizatea bermatzeko. Hori da momentu batean krisian sartu dena.